Kaixo, ongi etorriak saio honetara eta oraingo honetan zazpi Loewe enpresaren zazpi izeneko perfumia edo lurrina ikusiko du. Bueno, lehenengo eta behin esan behar da hau ja nahiko zaila dela topatzea, ze enbasea zaharra da, orain beste frasko batzuk erabiltzen dituzte familia honetako kolonia guztietarako, zazpi. Segurazki ezagunagoa da zazpi lehenbizikoa familian, hau da urdina dena, hau beltza da eta 2016an sortu zuten Loewe-ko perfumistek edo bueno, ikus dezagun barrutik zelan den, prezioari buruz ere esango dugu zeo zer, gaur egun nahiko zaila izango da topatzea, nik lortu dut hau 45 €. Baina esan bezala hau jazarra da eta orain garestiagoa da, 60 €, 70 €, lortuko duzue 100 ml-ko envase honetan, ez fraskoan hain zuzen ere, baina bueno, ikus dezagun ze oraindik topa daiteke hau eta eros daiteke. Lehenengo eta behin esan dezagun narruzko edo larruzko perfumia dela. Izugarri ona, egia esan, nik probatu ditudanen artean segurazki onenetarikoa, eta gogoratzen dut gainera, orain dela urte asko hau baina zazpi urdina izan zela agian erosi nuen bigarren perfumea edo hirugarrena edo lehenengoa, ja ez dut gogoratzen, lehenengoetarikoa izan zen eta geratu zitzaidan gogorapen bat benetan ona eta inzienzoa batez ere. Hau da, erosten baduzue hau pentsa ezazue negurako perfumia dela. Udazkenean ere erabil daiteke eta agian udaberriko lehenbiziko hilabeteetan. Beraz, bestea, zazpi urdina agian egunerako hobea da, hau baino, eta ze hau berezia baita, oso gutxitan ikusten den edo usaintzen den perfumea da. Notei edo usainei dagokienez, esan dezagun, irterako notak intzienzoa, edo kehatza alde batetik, eta piper arrosa direla, bi horiek. Gero nota ertainak edo usaine ertainak dira narrua edo larrua, benjuia eta betiberra. Eta bukatzeko oinarrizko usainak aipatu behar ditugu eta oinarrizko nota horietan dago ladanoa eta sandaloa, sandaloa berehala nabarituko duzu eta ladanoa erretxina modukoa da, marroia mediterraneo aldean hartzen dena, hortaz intzienzoa da oso potentea eta narruzko perfume bikaina, ederra, ona, usain honekoa eta benetan gogoratzeko, luzez gogoratzeko modukoa.